Zein izan da? Iraia, euri, berrogei egun, euri. Hurrengo hilabetea zein izan zen? Urria. Urriko eguna, argitu orduko iluna. Eta gero, etorri zen? Azaroa hoz, negua moz. Eta gero etorri zen? Bendua, txuri, eza zuri. Gero urtarria etorri zen? Urtarria, hotza, ikaskinaren poza. Eta gero, otsaila. Otsaila, euritsu, belatza, deserto izendu. Eta gero etorri zen? Martxoa. Martxoa, zurti, gau euri, bihar eguzki. Eta gero etorri zen apirila. Apirila, Euritsu, urte, karitsu. oso ondo. Eta gero, etorri zen maiatza. Maiatza, Hotza, ez gari, ez... zaoza. Baina ez hau, Eta gero etorri zen ekaina. Gaur egun ekainan gaude. Donibane zua, bai? Botako dugu. Ekaina, Eder, uda, are. eta falta zaizkigu, ia hauek. Hauek botako ditu nik, begira. Uztaileko borron bonbon, ez beti gozo, baina on. Eta abuztua dena festa, poltsari ongi kosta, bai? Eta amaitzeko abestia, venga! Urriarena, bigarren otsaila, hirugarren martxoa eta gero apirila. Maiatza jakin zaizu da bosgarren hila, seigarrena ekaina, ondoren uztaila. Abuztua guretzat hilabete ona, iraia eta urria gora udazkena. Azaroan molaren, 11garrena, azken abendua, 12garrena. Txalo bero bat! Txalo bero bat! Zein ondo egin duzue! Venga, reverentziak!